Anarkismoaren definizioa, grezieratikan, eta arke, autoritatearen aurkakoa, gobernurik gabeko gizarte batek pentsatutako bizitzaren eta jokabidearen printzipio edo teoriari ematen zaion izena da, zeinetan harmonia lortzen baita, elegeari men eginez, edo agintearekiko menpekotasuna, baina talde desberdinen arteko doako akordioen bidez, lurraldeak eta profesionalak, ekoizpenerako eta kontsumorako libreki sortutakoak eta izaki zibilizatu baten beharrizanak eta nahiak askotariko asetzeko. Jarraibide hoietan garatutako gizartean, dagoeneko giza jardueraren esparru guztiak estaltzen hasi diren borondatezko elkarteek are edapen handiegoa lortuko lukete estatua bere funtzio guztietan ordezkatzeraino. Elkarri lotutako sare bat irudikatuko lukete, tamaina eta gradu guztietako talde. Eta federazio ugariko osatua, tokian tokikoa, eskualdekoa, nazionala eta nazioartekoa, aldi baterakoa edo gutxi gora behera iraunkorra, helburu posible guztietarako, ekoizpena, kontsumoa eta trukea, komunikazioak, osasun zerbitzuak, hezkuntza, elkarrekiko babesa, lurraldearen defentsa eta abar, eta, bestetik, harreman zientifiko, artistiko, literario eta sozialen beharrak gero eta gehiago. Asetzeko. Gainera, gizarte horrek eluke aldagaitza izango aldarrikatuko. Aitzitik, bizitza organiko osoan gertatzen den bezala, harmonia indar eta eragin ugariren orekaren etengabeko eta aldakorraren doikuntzatik eta berregokitzetik sortuko litzateke, eta doitze hori lortuko litzateke. Labur bilduz, inolako indarrik ez badu estatuaren babes berezia. Gizartea, honen arabera, printzipio hoien. Arabera antolatuko balitz, gizakia elitzateke mugatuko, produkzio lanerako almena askatasunez baliatuz. Estatuak onartzen duen monopolio kapitalista batetik, ez da bere borondatea gauzatzerakoan ere, zigorraren beldurrez edo entitate metafisikoekiko edo biek ekimena eta morrontza intelektuala gutxitzen duten gizabanakoekiko obedientziagatik. Gizakia bere arrazoiaren arabera gidatuko litzateke. Eta horrek nahita ez eraman beharko luke bere buruaren ekintza eta erreakzio askearen aztarna eta inguruniaren kontzepzio etikoak.